Ongitorri beste amaiera artistiko batera, beste bideo batera. Hemen ere Platofanaien amaiera artistiko bat, eta oso polita da, nire ustez. Zuriak irabazi behar du, eta ematen du abantaila handia dukala, gaztelua eta alfia daukalako, baina FP kopioiak koratuko, edo oso zaila da hori oztopatzea. Ikusko dugu nola lortu daiteke. Lehenengo mugimentua nahiko arrazta da aurkitzea, alfia debi. Zergatik, orain bidea erikitzen diolako gazteluari lehenengo igierara joteko. Jake denez, errege beltza mugituko da, hiru lagok eretu, baina erraz ikusten da erregea alao gaztelua 6 mate dela. Noskia bostera ezin da jun. Beste laukiak ere ezin da mugitu, ikusgarriena kaso da erregea 3, zegatik, oraindik alfila C3 kentzen dizkiolako lauki asko, lehen bezala gaztelua 6 mate minalzatzen da, beraz erregea 2, eta orain magia pixka bat. Belde lau, koratu dama. Nia dama koratzen baldin bada, edo koratzen baldin bada, gaztelua A6 jake, errege B1, gaztelua A1 jake, eta horrengo mugimenduan dama jango da. Beraz, gelditzen zaigu ikusteko aukera nagusi bat. Errege zela. Eta orain magia oso handia dator. Eta mugimendu izugarria. Alfila C3. Zergatik, lehen da bezi. F1 dama, gaztelua C6 mate da. Oso mate ezoikoa, baina mate. Alfila C3 eta gero, ezin da alfila jan, errege C3 gaztelua geiru ahaltzen du. Jake da, errege delao, gaztelua F3 eta horrengo mugimenduan peoia jango du gaztelu beltzuriak eta ere baziko. Beraz, ze beste aukera dakagu alfila C3 eta gero? Belau. Eta horren perrio magia pixka bat. Gaztelua C6 erraz ikusten da. Errege B posta mugimendu bakarra. Eta orain gaztelua B6 jake. Noski gaztelua ezin da jan. Alfila delau eta gero beoia hango dugulako. Ze aukera gehiago ditu. Errege A5, gaztelua B4, eta orain koratzen baldin bada F1 dama, gaztelua B1 jakera, eta hango dugu dama. Bueno, azuta bera mugitzen baldin bagia, bine beste lauki batera, gaztelu erregea A4, berdin, gaztelua B4 jakera, eta horrek mugimenduan gaztelua B1 eta probazioak babestuko, eta orain bakarrik bi aukera falta ez ezki. Errege C4 ematen du aldaera berdina da, baina ez da oso berdina. Zergatik, gaztelua B4 eta gero jake, orain erregea C3, gaztelua B1 erregea D2, eta kurrazioa babestuta dago, badiz, gaztelua F1 errege B, baina gaztelua F2 jake eta beoitzuriak korratuko du. Beraz, falta segun ikusteko erregea B5. Eta orain berriro magia pixka bat. Bila D4 jake. Beoia mehatzatzen da, beraz, erregea D4, gaztelua F4, gaztelua B4 jake, erregea mugitu egin behar da, berdin nora, adibidez, erregea A3, gaztelua B1 erregea E2, eta E5-ekin. Beoiak korratuko du, eta hau irabazta dago noski. Espero dut gustatu izana, eta horrengo bideo batera arte.